Soy una Agus. Você não é fácil. Audia. Ia va. Ia va. Kalpanen gazia? Apa. Ponte nadie. Leiru. Inglés ez dago. Venga, leiru. Zugen euskeraz lehidu, venga. Flying o Bizkaia. Por ejemplo. A ver, hasikoa. Agus, bizkai guztia, encuestra avian. Adiós. Ni aviones, Ni aviones. Gero egora ibiten ezatuko mindre edu presena. Eta edu etxekoa. Taniko. Eta posik, eta zuen eta defrontu. Ostea, eta gero zer, gazeko mindre zer. Inurrez, kajata hoa. Akatz bat ikusten dut. Paracaídas a falta. Zelako lagune, me cago en día. Paracaídas bari, me cago en la puta. Horretan zein dan. Bueno, asuntoa da, gaur Gaztelumendire joateko deialdi egutzan, bueno, casualidades suerte daba, bakarri joan direla Maritere, José Ramón eta Agus. Casualidade... Irune barre bat bakarri joan dire. Mínimo. Eta gaur minimo hori supere da, iru joan dire. Irune barre bat joan dire, Gaztelumendire. Sorpresatxo irultzapen. Eta, bueno, erregalo da, avionetan, buelta bat, Bizkaitik ziar. Agus eta laguntzaile, beste bat, berak joateko. Hori da. Berak erabakiko dugu. Bueno, berak erabakiko dugu joan dori, ude honetan ziar, Bizkaian ziar, ordu bete edo ordu pare bateko hegaldia avionetaz. Pepe.